Kaixo, Josesierrako bizikloko laugarren mailakoak gara. Inguruneen, biztanleria, jaiak eta tradizioak ikasi ditugu. Hori dela eta, honen inguruko telebista saio bat prestatu du. Espero dut zuen gustukoa izatea. Dakizuenez, biztanleria, zonalde konkretu batean bizi diren pertsonak osatzen dute. Eta guk jakin nahi dugu zer Euskadiko biztanleria. Euskadiko biztanleria ezagutzeko bizarren mota dauka, errolle eta zentzua. Biztanleria honen 2012an 2.191 722 biztanle zeuden. Biztanleria honen barruan 4,50 etorkinak ziren. Biztanleria berezko hazkunde, jaiotzak eta hilotxak. Migrazio hazkundearen ondorioz aldatzen da. Zer gertatzen da Euskadin? Euskadin 2013 eta 2014 urteetan 16.000 ume jaio ziren eta 18.000 pertsona hil ziren. Egoera beraz, 5.000 edo 6.000 ume jaio behar dira egoera hau orekatzeko. Aitana, kaixo. Zuk dakizunez, zer dira tradizioak? Tradizioak aspalditik irauten duten ohiturak dira. Euskadin oso garrantzitsuak dira. Eta hemengo gastronomia oso garrantzitsua da, ezta? Bai, oso gastronomia ona eta famatua da munduan zehar. Adibidez, gozua, bakalau pilpilera, txipirokiak tinta. Eta azkenik nolakoak dira Euskadiko jaiak? Hemen jai asko daukagu. Bertan, gure dantza tipikoak ikusten ditugu. Fandangoa, harinari eta gure jairik ospetsuenak Bilboko aste nagusia, Gasteizko La Blanca, Lekeitiko Antzareguna eta Txustiozeko Astasoka. Eskerrik asko, Beno, gustatu zaizu ezta? Hurrengo astera arte.